Asteburu honetan eman zaio amaiera Hirurako kirol asteari. Ekintza ugariren ondoren, larunbatean 7. cross herrikoiarekin amaitu zuten. 2 urteko aurrekin hasi eta veteranoen mailar arteko lasterketak egin ziren, edonork parte hartzeko aukera zabalik utzi. Benjamin mailan Oian Einurrita eta Aner Unanue izan ziren irabazleak. Alebinetan Irati Fernandez eta Ioriz Arruabarrena. Eta infantietan berriz, Ane Martin eta Markel Maiza. Ondo. Nahiko ondo atera zego. Hasiera bastante azkar, baina gero ja bai ondo, azkar. Ondo. Pixka luzein zaipeño, ondo. Hain ditu bi boita eta horrena jungea frontoia boita eman eta atzetikan boitatu bi aldiz. Normalen nahiko ondo biltzen naiz eta nahiko ondo indet. Ni pixka azkar eta nirengo buelta luze guain zait. Hirurako krosen arte den parte. Hemendikan hasi gea eta jungea frontoia, ez? Gutxi gara. Bai, frontoia buelta eman eta berriro honea eta olako bat. Olako buelta bat. Ondo, hasieran lehenengo ni joan, bigarren bueltan de bai eta gero azkeneko mutil batek aurreatu dit. Eta oso ondo pasaet. Naiz eta gutxi atera, segura dinen ja gerozta gutxi gatatzea, ondo pasaet. Gerozta ondigo jende gutxi parte hartzeu, eta mutil bat bakarrik zeon eta 4 neska. Bai, asko gustatzen zait korritea eta Gipuzkoako bigarrena gelditu nintzen 1000 metrotan, eta gero Euskadiko 7. Just a young gun with a quick fuse. Helduen mailan 5 kilometro pasatxoko ibilbidea osatu zuten. Azkarrena Ibai Berazierto izan zen, 2. postuan Xabier Agirrezabala eta 3. postuan Mikel Imaz. Emakumei dagokienez, Leire López da Erregi izan zen lehena, Elena Santerbas 2. eta Veronika Goitia 3. Veteranoen mailan Arantzazu Irizar eta Juan Mari Juez izan ziren lehenak. Egia esan, lehenengo aldi ezan etortzen nintzera eta bero ondi egiteo, baina guztua, gaina herri daun animatzaiek eta asko launtzen du. Esan ez lehenengo aldia ibilbidea eta bizei dutu zaiz. Ondo, gero grabilatatik eta hoienekin eta hor pixka frena egiten hon, baina politxe, oso politxe. Gero hemen plaza iotzen zinenein, aldapagorra, baina bintzat anima egiten zizuen eta guztua. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. Sentsazioak agonikoa den guztien, arnasak inde kostata. Berua, ordua pixkat korrikako txarra. Honaz, ekoizian lasaiak aso ibiltzia, baina gero aldapa etzeon, baina gora beratxo asko zeon karrera. Baina, asko gustatu zait egia esan. Ambientia kristona, hemen elmuga marran da, mundiala. Bai, egia esan, aurreko hilabetean punta nintzaiak karrera honta eta goguakin etorren. Egia esan, rekorra nahi nunin, baina une senyoraren rekorra izan dola nahikoa, ezin izan da hori. Baina etorri irabaztea eta zeratik txilibitua jo bezain pronto, martxa indet. Eta karrera zua aurren, atzea bira, bazpare bigarrena gertu zionez, baina aurrera detik. Aurreneko urtia daitetela hau eta jendia animatzen, asko gustatu za. Holango karre eta jun behar da. Jendia bultzatzen dagoen toki da, jun behar da. Feel the thunder, lightning and the thunder, thunder, thunder. Feel the thunder, lightning and the thunder, thunder.